Argiaren podcastak. Egon Harria, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egon Harria saio berri batera, eta gaurkoan izpide izango ditugu makroproiektu energetikoak edo energia berriztagarri dagozkienak behintzat. Izan ere, pilpilean dauen gaia da Euskal Herrian, Nafarroan aspalditi daude edatuak, eta esan daiteke oraintxe birgaitze fase moduko batean sartuta daudela, baina ekarreta datu orokorrauak ekarreta, Ego Euskal Herriko datu batzuk ekarreta, enpresek eraikitzeko aurkeztu dituzten proiektuei begira, honakoa dira datuak. Energia eolikoari dagokionez, Araban 18 proiektu aurkeztu dira, Bizkaian 16, Gipuzkoan 6 eta Nafarroan 30, 70 proiektu denera, eta energia fotovoltaikoari dagokionez, Araban 74, Bizkaian 2, Gipuzkoan 5 eta Nafarroan 55. Denera 126. Horietatik, aipatu ditugun datuak eta hartuta, Araban dira asko, eta horixe jakin nahi dugu, zergatik Araban, eta horretarako gurekin dugu Inigo Leza, Araba Bizirikeko kidea, bertako atxeterik ez lautan taldeko kidea ere, ongi etorri gurera Inigo. Eskerrik asko. Tira, horrekin abiatuko gara pixkat, zergatik Araban, eguzki gehiago jotzen duelako? Haizeak gehiago jotzen du? Bueno, Araba igual Nafarroa ja dago oso, Nafarroan oso edatua daude ja olako proiektuak, Iruñatik bera, eta bere garaian ere saiatu ziren Araban sartzen, eta horre lortu genuen gelditzea, jarri zituzten 3 zentral eoliko, Elgea, Urkilla eta Badaian, eta bertan bera gelditu ziren beste proiektu pila bat, eta orain beste bigarren fase bat etorri da, eta proiektu pilo bat ari dira aurkezten edo tramitatzen Araban, baina baita ere Gipuzkoan eta Bizkaian edatzen ari dira, eta Nafarroan naiz eta proiektu asko egon, zuk esan duzun moduan, asko tramitatzen ari dira momentu honetan. Arabaren kasuan zentratuko gara gaur gutxi gora bera, naiz eta perspektiba orokorra ere baduen, baina Araba bada landa lurra, gehien txuna behintzat, eta klima ere, gainontzeko lurraldeekin alderatuta, esan daiteke, lehorxiagoa edo badela, Nafarroarekin ere antzekotasun batzuk izan ditzake, baina horrek eragiten du labore batzuk, elikagai batzuk ekoizteko, aldeko klimatologia ere izan dezakela. Hori bateragarria da proiektuekin, laborariek zer diote? Bai, zuk esan duzu moduan, Araban eguzkia pixka gehiago jotzen du, hemen baino, lautadan igual batzutan daude lainoak, eta hor ere ikusi beharko genuke, baina Arabara etorri dira ere bai, mendiak komunalak direlako, eta errezagoa da mendi oso bat kentzea edo herri bati edo herri batzuei, eta Gipuzkoan eta Bizkaian pribatua dira, eta zailagoa da adostea, jabe ezberdinekin mendi horiek usteko, erruta jartzeko edo, eta fotovoltaikoakin Araban dago eremu zabalago bat, lauagoa da, errezagoa da jartzea olako eremuetan, eta olako proiektuak momentuz ez dute planteatzen poligono industrialetan, eta guk hori izaten dugu, poligono industrialetan ja okupatuta daude, hor bertan gastatzen da energia, elektrizitatea, eta horre jarri beharko lituzkete, eta badaude hektaria eta hektaria okupatuta ja da, eta baita ere Gasteizko udaletzeak enkargatu zuen azterlan bat Madrilgo Unibertsitateari, eta azterlan horrek esaten zuen Gasteizko udalerriko teilatuekin, ondo kokatutako teilatuekin, nahikoa izango zen Araba osoan kontsumitzen den elektrizitatearen 35% sortzeko, eta ez bakarrik etxe bizitzena, baizik eta elektrizitate osoa. Eta, zure galderari erantzuten, nekazal lurretan jartzea fotovoltaikoak eragin oso larriak izango ditu Araban elikadura burujabetzarako,
kentzen du lur horiek elikadurarako, eta baita ere espekulazioa sortzen du, ez? Ordaintzen ari dira lur batzuk industrialak izango balira bezala, ez? Eta orduan nekazari asko daude alokairuan, eta alokairu horiek igotzen dira, nekazari txikiak utzi bar dute beraien lana, eta azkenean esku gutxi batzutan gelditzen da elikadura Euskal Herrian edo Araban ere bai. Elikadurarako, eta agian lehen sektorea ere ez delako diruz behintzat baloratuena dena, liteke joera hori izatea, asko irtenbide bezala ikustea beraien lurretan edo eguzki plaka bidezko poligonoa jartzea? Bai, elikadurarekin gertatzen ari dena da dagola esku gutxi batzutan eta ari dira gehiago kontzentratzen, ez? Eta jubilatzear dauden hoiek edo alokairuan batzuk dira jabeak eta ez dira langileak, ez? Alokairuan dituzte beraien lurrak, eskaintzen badiete olako diru bat elikadurak, nekazaritzak eskaintzen ez duena, hartzen dute, ez? Eta hor dago arazo handi bat, ez? Elikadura da guztiona eta ezin dugu utzi esku pribatu gutxi batzutan erabaki horiek edo, ez? Diozun kontu bat da, Araban egoteko arrazoietako bat dela, lur komunal asko dela, eta horietan errezago sustatzen dira proiektuak, edo horiek eskuratzea errezagoa dela. Hori zaila da ulertzen, ez? Komunala izan da, jende gehiago egongo litzake kudeak eta horretan, edo udal batzuk izango lituzketelako parean, eta aldiz pribatuen gana joan ezkero, txikiago edo aurkari txikiago batekin jokatuko luketela. Nola ulertzen da komunalak errezagoak izatea partikularrak baino? Bueno, ez dakit, nik uste tramiten aldetik eta, ez? Komunalak, Arabaia erdia da komunala, eta lurralde horiek dira herrienak. Herri horiek biltzen dira urtean 5 aldiz edo, horiek deitzen dira kontzejuak, eta dira herriko asanbladak, ez? Eta hor erabakitzen dira, basoekin eta elarreekin eta urarekin nola kudeatzen den, ez? Mendi bat herri batena bada, normalean Araban herriak oso nahiko txikiak dira, ez? Igual 20 biztanlekoak, 30 biztanlekoak, olako herri txikiekin txikien kontra egitea errazagoa igual egiten zaie enpresei, eta ja lortzen dute eremu nahiko zabal bat jartzeko olako proiektuak, ez? Ez bakarrik eolikoa jartzeko, baizik eta fotovoltaikoa jartzeko ere ari dira saiatzen lortzen lur komunalak ere bai. Aditua dugu Arabako biztanleria oso kontzentratua dagoela Gasteizen, pixkate herri horiek ustutzen ari ote diren, edo lurraldeko gainerako esparruetan dentsitatea askoz bajuagoa dela. Horrek nolako eragina du lurraren defentsan mugitzerako orduan? Bai, badago ja joera bat, ez? Orain dela 60 edo urte gehiago, baino gehiago igual gaiagotik datorrena, eta herriak ustutzen ari dira, eta jende asko eta asko juten ari da hirietara, ez? Ez bakarrik Araban, baizik eta beste leku batzutan ere bai. Eta hori da, jendeak ez daukalako herrian lan egiteko aukerarik edo, ez? Nekazaritzak ari dalako kontzentratzen esku gutxitan, eta joera hori gure ustez ari da osputzen ari dira olako botereak, ez? Gero leku gutxitan eukita lurroiek errezagoa da lurroiek kentzea, ez? Eta nola kapitalismoa ari da ja bukatzen, ez? Edo bukatzen ez, baina ari dira lortzen diru gutxiago, ez? Beste ere batzuetatik orain ari dira begiratzen lurrak edo, ez? Lurrak eskuratu nahi dituzte, eta hori gutxiago bagaude lurraldean, zailagoa da defendatzea. Hor, lurraldean maila desberdinetako antolaketak daude, izan kontzejuak, udalak ere, herritarrak. Horien partetik, ze jarrera sumatzen duzu proiektu hauen aurrean, antolatzerako orduan, zuekin ere elkartu bote diren? Bai, herrietan jende gehiena dago proiektu hauen kontra, ez? Gainera ikusten ari dira, proiektu hauek ari dira planteatzen
herrietatik oso gertu, eta suposatuko lukete herri asko eta asko desagertzea, ez? Adibidez, aurreko manifarako atxikitu ziren herrien eren bat, eta asanbladak egiten dituztelako ere bai urtean 4 aldiz edo, ez? Eta ez ziren denborarik eman igual biltzeko, eta batzuk igual bildu ziren propio, eta baina jendea oso kontra dago. Gero hirian ikusten da gehiago, jendea igual ez dela kontziente ez suposatuko luken olako proiektuak, eta dago propaganda asko aldaketa klimatikoaren irtenbidea dela proiektu hauek, eta ez da gai ikusten nahi narri, ez? Baina, ikusten ari gara, jende asko eta asko dagoela oso aserre eta oso kontra eta lurraldea defendatzeko prest. Bada beste kontu bat, eta gai honekin entzun izan duguna, baina agian ez dena gehiagi aipatzen ere, edo behintzat beste gai batzuk hartzen dutena lehentasun handiagoa, eta da, halako proiektuek ekarri dutela inguruko herriak ustea. Despopulazio bat eragiten dutela. Nola da hori, ze lotura izan dezake makroproiektu hauekin? Bai, azken finean ari da industrializatzen landa eremua, eta zu bizi bazara herri batean, edo bizi bazinen herri batean, ikusten zenune mendia landa eremua, eta juten zinen paseo bat ematea, eta sentitzen zinen naturaren parte, gero hori proiektu horiek aurrera badoaz, azkenean egongo zara poligono batean, poligono industrial batean, eta hor jaio bazara igual mantentzen zea, baina beraien seme-alabak eta joera daukate hirietara juteko, hori joera bat da, eta ikusten ari gara, hori aspaldi getartzen ari dela. Azterketa bati helduko diogu, Arabako Aldundiak Jaurlaritzara bidali zuelako ingurumen txostena, eta publiko egin da edabideetan. Txostena egin dutenek argi diote ingurumenean eragin kritikoa aipatzen dute beraiek, izango lukela laminorian eraikin nahi dituzten haize errotek, eta ez dela inondik inora ere onargarria. Arabak baditu bioanistasun aldetik Euskal Herri osorako funtzio ekosistemikoak eragingo esanguratsua dituen eremuak? Edo nondik ulertu daiteke behintzat eragin kritiko eta ez onargarri hori? Bai, txosten hori dator proiektuak aurkezten direnean egiten da ebaloketa azterlan bat, ez? Eta alegazioak aurkezten dira, guk milaka eta milaka alegazio aurkeztu ditugu, eta holako gauzak ere esan ditugu, ez? Eta aldundiak ere, edo udaletzeak egite dituzte holako alegazioak, eta aldundiak egin zuen alegazio hori, eta hor aipatzen ditu oso eragin kritikoak izango zitula laminoriako proiektu hori. Gu badakigu hori zegoela pixkat izkutatuta, orain presioengatik atera dute argitara, eta Araban badaude eremu asko eta asko, komunalak igual direlako, mantendu direnak oso ondo, bioanistazionalen aldetik, eta konkretuki laminorian badago horre arrano, bonelian arranoa, ugatza, zai zuria, zai arrea eta zai beltza ere juten dienak gara, eta animali guzti horiek daude desagertzeko arriskuan, eta hor jartzea zentral eolikoak, ez dauka ez hankarik, ez bururik, orduan hori esaten du aldundiak, eta espero dugu kasu egitea, baina azazetako zentralarekin berdina hain zuten, atera zuten txosten bat, esan oso larria izango zala olako hegaztientzat, eta haize indarrek, dala enpresa promotora, da Iberdrola eta EBE, hain zuten proposatu zuten aldatzea 3 errota lekuz, mugitzea 200 metro, eta horrekin ja aurrera junda proiektua, orduan, eta azazeta eta la minoria da mendizerra berdina. Orduan espero dugu bertan bera gelditzea biak baina, ez bada horrela gertatzen, saiatuko gara gelditzen guk. Herri mugimendua, ez bairik gabe da garrantzitsua, horrik gehitu dakioken bidea da instituzionala eta alegazioak aurkezteko bide hau, osagarriak izan daitezke?
Bai, gu bide guztia jorratzen ditugu eta uste dugu dala bateragarria, ez? Eta ondo dagoela, ze horrela implikatzen da jende gehiago eta instituzioetan lanean dagoen jende asko eta asko ikusten ari da nola proiektu hauek ari dira zatitzen adibidez eta inpaktu oso larriak izango dituztela eta horiek ere badaukate modu bat laguntzeko, ez? Orduan guk ez dugu esaten bide horiek ez ditugula jorratu behar. Solariari helduko diogu bere proiektuan 25 zentral fotovoltaiko aipatzen direlako, baina gero energia hori Zierbenara eramaten da, 1 kilometro daude batetik bestera. Ulertu daiteke eredu zentralizatu baten logikan egindakoa zer dela, ez dela behintzat non ekoitzi han kontsumitzeko logikarekin eginda, eta gainera, 1 kilometro horiek egiteko gaitenak, gero agian energia hori beste nora baitera mateko ere, borondatea izan dezakeela. Badago agian joera bat energia hori esportatu egingo denaren usteak zabaltzeko? Bai, eta esaten ari dira gainera, ez? Hidrogeno berdearena eta auta beste, ez? Hor Zierbenan dago Petronorre oso gertu eta Petronorri badauzka asmoak hidrogeno berdea aiteko eta ordune izan daiteke modu bat, hidrogeno berdea ekoizteko eta gero Europara bideratzeko, ez? Edo Bizkaiko industrian gastatzeko, ez? Ze elektrifikazioarena badaramateia 21 urte edo saiatzen elektrifikatzen, baina ikusten ari gara nola elektrizitatea dana energiaren kontsumoaren 25% bakarrik, ez? Eta oso zaila da hortik gora pasatzea, ez? Eta saiatzen ari dira hori hidrogeno berdearen aldetik, hidrogenoa ere oso zaila da mantentzeko itxita, ez? Eta dira soluzio batzuk ez direnak gure ustez bideragarriak, baina ari dira planteatzen dena beraien kontrolpean, ez? Enpresa gutxi batzuen kontrolpean, esku pribatuetan eta guk ere horri ere kritika egiten diogu, ez? Eta agian pixka teknologian eta globalizazioan oinarritutako soluzioa direla, ez? Planteatzen dituztenak. Bada, urriaren 26an, egin zenuten mobilizazio bat, Gasteizen izan zen, manifestazio bat, eta bertan, makroproiektuen aurkako leloa izan zenuten, edo halakorik ez egitea aldarrikatzen zenuten, eta horren barruan, askotan aipatzen dena da, berriztagarrien auziarekin, ez? Ez delako ukatzen energia berriztagarrien premia, baina ereduan jartzen delako fokua, eta askotan berriztagarriak bai, baina ez horrela, eta halako leloak entzuten ditugu. Galdera argia da, orduan nola, ez? Edo zein da planteamendua? Bai, lehen aipatu dut hori txosten hori Gasteizko udaletzeak orden duzuna, ez? Eta Madrilgo Unibertsitateak egin zuena, eta egon da milaka hektaria poligono industrialekin okupatuta ja, jar ditzagun horre plakak, eta baita ere argi eta garbi dago, sistema honek ez daukala etorkizunik, ez? Sistema hau beti egon behar da energia gehiago kontsumitzen, azten, eta egongo da momentu bat, nun ez dan egongo lekurik gehiago ekoizteko, ez? Orduan sistema aldatu behar dugu errotik eta kontsumoa jetxi behar dugu bai edo bai, ez? Eta berriztagarriak bai, etorkizun honetan jokatuko dute paper nagusi bat, baino aldatu behar da bai edo bai sistema hori. Zein izango da, etorkizuna izan dezakeen sistema hori? Hor bai jarri behar dugula indarrak, ez? Etorkizun hori ikusten, ez? Lehenengo, eta gero eraikitzen, eta guztion artean izan behar da, eta oso kontra dauzkagu beste, gaur egungo jabeek edo, sistemaren jabeek, eta zaila da, ez? Irudikatzea, baina hasi behar gara irudikatzen, eta txikitatik egiten, eta hor dago, ez? Gure ustez koska, ez? Inigo, Leza, eskerrik asko gurean izateagatik, eta Araba bizirikeko ikuspegia ere ekartzeagatik, kasu honetan gaizeatzonen bueltan. Eskerrik asko zuei. Eta zuei entzule, ze esango dizuegu badakizue atalau ere beste guztiak bezala,
argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzuela ikusgai, eta laster beste saio bat ere izango duzuela. Bitartean, ongi izan, aio.